Erabaki proposamena, Nafarroako Parlamentuak aintzatetxe egiten du Euskaltzaindiak bere historiako 100 urte hauetan egindako lana. Nafarroako Parlamentuak aintzatetxe egiten du euskara batua sortu izana zer garrantzitsua izan den euskararen historian eta oro bat euskararen normalizazioan. Ezinbesteko tresna izan baita euskara bizitza sozialaren esparru guztietan normaltasunez hedatu ahal izateko. Nafarroko Parlamentuak bere aintzatespena eta esker ona adierazi nahi die euskararen estandarizazioan aitzindariei, naiz estandarizazioan parte hartu duten persona eta elkartei eta bereziki aintzatespen du Euskaltzaindiaren jardunbide osoa, naiz jarduera akademiko eta historikoa. Batik euskararen batasunari begira egindako lan eta ekarpen guztia. Azpimarratu behar da Euskaltzainia dela bere zerekin guztietan Euskaltzainien pentsamolde desberdinetik aske eta bere gaina. Gure lana, 100 urte horietan zehar, euskararen inguruko ezagutza biltzea, sailkatzea eta gizarteratzea izan da, modu zabal eta ireki batean, herritarren zerbitzuko. Euskaltzaindia ha procurado cumplir siempre su misión al margen y por encima de toda política. Y esto por una razón muy simple. Ella estima que el euskera es el bien de un pueblo, un bien de todos, y que por lo mismo este bien no puede ni debe ser instrumentalizado ni monopolizado por ningún partido, credo ni ideología. Autu politiko eta ideologiko desberdinak zilegi dira demokrazia baten barruan. Ez dira hori Euskaltzaindiaren ardurapekoa. Ez da hori gure lana. Gure lana arras bestelakoa da. Oinarrian baitu Nafarroko Foruko